nondik etorreko zien, hori mestez, nola zien, gaur bai. Agazen zien, dolmenetan da. Bazen behin munduan gentilak bizi ziren herri bat. Aralar mendiaren babesean, alai eta zoriontsu igarotzen zituzten egunak. Eguzkia eta ilargia zituzten jainko. Lurra maite zuten gauza guztien gainetik, eta ekaitzei, trumoiei eta tximistei begiratuz ikasi zuten sua menderatzen. Lurraren barrua zuten bizileku, eta esnezko eta estizko erreka zituzten lurrazpiko mundu isilean. Otsoak eta ardiak elkarren lagun ziren garai hartan, eta gentilak ere elkarren lagun ziren bizitzaren gogorrari aurre egiteko. Milaka urtez iraun zuen mundu hark, belaunaldiz belaunaldi, zaharragoek gaztegoei bidea erakutsiz, iturri zaharretik ur berria edanez. Gentilek bizizat hementzien. Askotan gauez, aherrea jetxio izien tan joku nahitz hementzien, euntzentik ukurroko... Hoitxo ezin librauik, itzez josita zeolako. Urdun, gentilek diadar egin zoen. Irumugatako muberrie tokiatetik bestea aldau hementzon. Hiltzanen, irumugata alderdin hementzeilen deadarka esanez. Bando! Bando! Alkatek aurre esan du! Aurten, uda gorra izen deu. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Gentilek ere badute nahiko lan. Nor konpondezak egoera hau? Non da dena jakiten duen San Martin txiki? Txirbi engoztuak, txirbi! Hunda esaiek! Eatako indartzin aukeratzeko! Iar razionan! Iar retorriko non deitze! Argi handie, Argi handie? Jargi amandrea baino, handigoa. Ezer da hau! Baina bai ezer da hau! Ai, ai, ai! Ezer horri! Ai! Ezkur eskun jarri, eta basurdea eskutik jatetortzen zaioa. Ondo sartu! Sabel! Hola! Tek! Oi, lasaiti hau! Utzi geldi! Eune, etxakolako iken! Etxakolako iken! Etxakolako iken! Etxakolako iken!
Ikusi dezakela zorgi ikusi! Egun bat urte, begi zaldu ez zola. Karri zazue lemalen honea, jentiltzarra. Mikelatx, alperri izangoek, motilek, oazen jentiltzarra ekartzen. Botatzeko lehizen bera! Motilek! Botatzeko! Eldu jozue! Eldu jozue jentiltzarra! Botadezan! Lehizen bera! Zein da kismioi! Zein da kismioi! Hor daun argioi hitzaltzen denez, ik eta nik hitzengo diau. Da hor dun, milak arrubiok eingo die koz lepa zintzurretio. Ez, torto ez! Bukaudek zuen mundu aldie! Bukaudek! Alde mendio! Zuen zainetan seitukoik! Zuen zainetan seitukoik gu odolak, bai? Haunek, goazen kola barrua! Goazen